gaurko mainguru hitzalditxo honetan pertsonak eta natura erdigunean izango duen eredu berri baten aldeko apustua berretsi genuen kongresuan eta pixkat horretarako aldaketa sozialaren beharra, ez? Eta justo gaur hitz egin dudana da aldaketa sozial hori sustatzeko langileok behar dugun alde bakarreko burujabetza prozesu sozialaz. Hain zuzene, bost puntutxo edo azpimarratu ditut, langile klaseak beharko lukeen burujabetza prozesuari dagokionean. Batetik, herri honek bizidun krisiari eta langile klaseak bizidun krisiari aurre egingo dion burujabetza prozesu bat behar dugu. Bestetik, kapitalismoari alternatiba erreala eskainiko dion edo albideratuko duen burujabetza prozesu bat behar dugula. Esan bezala, langileok behar dugun prozesua alde bakarreko eta soziala izan behar du, eredu sozial berri bat erabaki eta eraikitzeko bide emango diguna, beti ere langileon interesak zentruan kokatuz. Eta pixkat horri lotuta edo, bai uste dugu euskal langilearen gehiengoak lideratuko duen herri prozesu bat izan behar dula, eta ziur gaude herri prozesu horren barruan agenda herritar edo herri agenda bat egon beharko dula non langileon bizi eta lan baldintzak edo langileon interesak lehen tokian kokatuko diela, ez? Gu Pasaiako portuko labe ikuspuntutik gaur nahi izan duguna izan da gehien bat portuko barne egoera saltzea, prekaritateak gero eta handiago izaten da, langileen lan baldintzak gero eta kaskarragoak, bai eremu pribatuan eta bai eremu publikoan. Horren irtenbidea bakarrik etorreko zaigu barnetik langileok egiten dugun egin behar dugun borrokatik noski, baina orokorrean portuaren kudeaketa dela eta lan organizazioa dela eta aldarrikatzen dugu behin eta berriz euskal portuen sistema publiko bat non denen artean, eragile guztien artean definitzen dugun zenolako portuak eta lan jarduerak nahi dugun balizko Euskal Herri independiente batean. Hori izan da gure aportazioa eta hor usten dugu hurrengo baterako. Nire ustez portua ez da inolaz ere eskualde honek behar duen biziberritze sozioekonomikoaren erdigunea, elemento bat besterik ez da, eta hori da nik gaur planteatu dudana ere 30 urte irauten duen egoera katastrofiko honetatik ateratzeko aliantza berriak sortu behar direla, herri estrategia bat abian jarri behar dela, eta horretan langileak eta herritarrak bat egin behar dugula kapitalari aurre egiteko.